Egunon, eta zer baino lehen, mila esker, aurtengo jakin jardunaldi hauetara bertaratzagatik, alboan ditut, Ane Sarasua, Ueuko kidea, eta Lorea Agirre, jakinekoa. 8 urte bete ditu jada Usurbilgo udalaren, Ueuren eta jakinen arteko elkarlanak, eta guk behintzat balorazio ezin hobea egiten dugu, orain arte egin dugun bideaz, benetan emaitza oparoa izan da, oparoa izaten nahi da bidea, bikaina. Eta gainera berriki sinatu dugu beste 4 urterako hitzarmena, beraz beste 4 urterako baditugu jakin jardunaldiak, Ueuren eskaintzaren barruan, Usurbilen antolatzen diren jakin jardunaldiak, eta ondorioz, goraipatu nahi dut benetan 3 erakundeon arteko elkarlana hau benetan emankorra delako, guretzat behintzat oso gustagarria, asko ikasten dugu urtez urte, oso aberatsa, eta horregatik, Usurbilgo udaletik behintzat, balorazio ezin hobea egiten dugu, ez? Hitzarmen horretan zehazten da, gutako bakoitzak, erakunde bakoitzak ze eginkizun ditun, ze ardura ditun, eta guri dagokigu gunea eskaintze bat, gunea eskaintza, baina gunea diogunean ez daukagu soilik gogoan ikasgela bat, naiz eta ikasgela hau ikusten dezuen bezala ikasgela dotorea eta ederra izan, guneaz ari garenean herriaz hitz egiten dugu, gure herria Usurbil eskaintzen dugulako, hausnarrerako, eta nahi dugulako gure herria izatea topagune bat, jakintza, pentsamendua eta kultura lantzeko. Eta guretzat bada ere luxua nola ez, gure herria herri unibertsitatearen topagune izatea, bi egunez bada ere. Izan ere, ulertzen dugulako, gisa honetako topaketak, beharrezkoak ditugulako, elkarrekin pentsatzen jartzen gaitulako, eta herri eraikuntzan edo herrigintzan ari garen erakunde hontzat, ezinbestekoak ditugulako, esan bezala gisa honetako elkarguneak eta topaketak, eta esango nuke gainera, eta humiltasunez diot, 8 jardunaldi bagoazela, eta esango nuke lortu duela jakin jardunaldiak tokitxo bat euskal kulturaren mapan eta referentziazko gune bilakatzea euskal pentsalarientzat. Eta esango nuke gaurko argazkiak ere hori erakusten duela, gaurko argazkia badela horren adierazle, eta gu oso pozik gaude urtengo jardunaldiek ere izan duten harrerarekin, are ikusita zenbat lagun gerturatu edo bertaratu zaten Euskal Herriko bazter guztietatik. Eta nahiko genuke nola ez, Usurbilen eroso eta gustora sentitzea, gure herria zuen etxea ere badelako. 2 eguneko jarduna dugu aurretik, esan bezala hemen, Artzabal herriko zar etxea da, egoitza da, baino ikusten dezutenez adin guztietarako elkargune bat ere bihurtzen da Artzabal. Eta seguru gaude, patxada, sosegua, lagungiro lasaia, berriketa eta solasaldi atseginak izango ditugula gure artean. Izan ere, mamia ez da faltako, aurtengoan ere, mamitsu eta mankor datorrelako, goiburuak berak eta egitarauak berak iradokitzen digunez. Gatazkaren memoriaren gatazka. Esango nuke gaurkotasun handiko gaia dudari gabe. Eta hori bezala, jardunaldi hauetan, galderak luzatzen zaizkigu, galderak hausnartzeko, eztabaidatzeko eta proposamenak lantzeko akuilu izan nahi duten galderak. Kasu honetan, aurrekoan jardunaldien aurkezpenean jada batzuk luzatu genituen. Zer da memoria, zer historia, zer kontakizuna, gatazka baten bilakaera noiz ote gaitezken memoriaz hitz egiten, nork kontatzen duen, nork erabakitzen duen zer
kontatu daiteken eta nola kontatu daiteken, norentzat, eta kasu honetan ere arreta berezia jarri nahi diogu gazteen eremuari, gazteek nola bizi duten memoria. Esaten da gatazka baten memoria egiteko saiakerek, memoriaren gatazka ekarri ohi dutela, eta geurean Euskal Herrian zerrari den gertatzen hausnartzeko proposamena egiten zaigu ere jardunaldiotan. Euskal gatazkaren inguruan egiten den memoriagintzaz kritikoki hausnartzeko aukera emateaz gain, memoriari lotutako zenbait ekimen, zenbait herri proiektu eta ikerketa ezagutzeko aukera izango dugu, eta aukera hoietan, nola ez lizentzia hartuko dut, Usurbilen gaudenez, Usurbilen egiten ari garen ikerketa edo herri proiektu azpimarratzeko, izan ere, Usurbil 1936 oroimen elkarteak, 36ko gerraren inguruan egiten ari den, edota egiten ari garen udalaren erabateko elkarlanarekin, lanketa kolektibo hori, azken batean guretzat herri proiektu baden hori, plazaratzeko eta erakusteko aukera eman zaigulako jardunaldi hauetan, eta nahiko genuke nola ez, garai hauetan proiektu hau baliatu, transmisioan sakontzeko eta batez ere memoria antifaxista bat lantzeko. Beraz, bada mamia, bada zer hausnartu, zer hitz egin, eta memoriaz ari garelarik, espero dut benetan gu guztion memorian, hiltzatuta geratzea behintzat bi eguneko jardun hauek. Gu gogoz gatoz, eta espero dut zuek ere. Beraz, ongi etorriak Usurbilera. Eskerrik asko. Mi esker. Bueno, nik euren izenean ongitorri, eta mi esker gure 52. udako ikastaroetara hurbiltzearren. 52. udako ikastaro hauetan harrera mailan ero ongietorri hitzak esaten jartzen naizen honetan, hainbat jardunalditan gustatzen zaizkit, kasuan kasu gauza ezberdinak azpimarratzea naiz eta txapela gure udako ikastaroak berdinak izan, ezta. 52 urte daramatza ueuk udako ikastaroak antolatzen, etenik gabe, lurraldetasun ikuspegi batetik, eta aurtengoan hogei jardunaldi antolatu ditugu hainbat herri eta hiriburuetan, hainbat gai eta jakintza alorretan, eta batzutan bakardadean, batzutan sailen laguntzarekin, baina askotan bidaide ero elkarlanaren bidetik. Eta gaurkoan benetan, urtanen hitzak entzun da gero guztiz bat egiten dugu ueutik, gaurko hitza edo gaur azpimarratzea gustatuko litzaidakena elkarlana dela, ez? Orain dela, ia 10 urte, 8 urte, Usurbilgo udaletxetik unibertsitate gaiak herrira ekartzeko proposamena jaso genuenetik, ueun oso garbi ikusi genuen proposamen horri argi berde eman behar zitzaiola, eta bide eman behar geniola halako gaiak herrietan ere jorra zitezen, ez? Gainera jakinen eskutik, bidaide ezin hobea halako gaiak ere partekatzeko. Orduan, bidea hasi genuenean eta udako ikastaroak hiriburuetatik herrietara ekartzen hasi ginen hartan ere, garbi ikusten genuen ere, arnaz luzeko estrategia baten baitan, ez da, ikuspegia, bizioa luzera jartzen genuela, bizio hori nik uste dut 3 eragilek izan genuela, egonkortzeko formatu bat nahi genuela, iraunkortasun baten ikuspegitik kokatzen genituela halako jardunaldiak, eta, agurtzanek esan bezala, urteroko emaitzak ikusita, badirudi asmatu genuela, eta bide luzeko ibilbide bat hasi genuela, eta egonkortzen, eta bere emaitzak ematen formatu bat dela jakin jardunaldiak. Euren udako ikastaroak toki askotan esan bezala, eta gai ezberdinetan
horrela hartzen ditu ez, gizarteak hartzaile bezala, baina jakinen eskutik usurbilen formatu hau beti errepikatzen ari gara, eta agurtzanek esan bezala marka bihurtzen ari den jardunaldi bada, izen emate ikuspegi batetik, eta itxaron zerrendetako kopuruak bere begiratzen baditugu, ez? Elkarlana, baina beti biltzen gaituen gai baten inguruan. Gaurkotasunekoa bai, gizarteak eskatzen diguna, gizarteko gabezi bat, ero gaurkotasuneko gai bati erantzuteko modukoak, baina hiru erakundei biltzen gaituen gaia, ez da? Euskal pentsamendua, gure kultura, euskal kultura, hizkuntza, hezkuntza, erronkei eta herri bezala, hiru erakundei batzen gaituzten euskal pentsamenduarekin, euskaratik eta euskeraz batzen dituzten gaiak plazaratzea da gure nahia. Esan bezala, errotuta dagoen formatu bada, egonkortuta dagoen formatu bada, eta hiru hankak hiru erakundeak aipatu ditu, bakoitzak bere lana badaukala, elkarlan honetan, eta ueuk esan bezala, 52 urteko bere ibilbide akademikoa eskaintzen dio, formatu honi, jardunaldiak antolatuz, bilgune izaera sustatuz, zergatik, unibertsitate mailan mugitzen garan erakunde bat garelako, euskara eta unibertsitatea bi munduak elkarrengana hurbiltzen ditugu, bi munduen arteko zubiak eraikitzen ditugu, euskal komunitate bilgune horretan ero zubi horietan euskal komunitate zientifikoa trinkotzen dugu, saretzen dugu, eta unibertsitate gaiak ekoizten ditugu eta gizartearen esku uzten ditugu. Gizarteratze hori ere guretzat helburu estrategiko bada eta ezaugarri horiekin diseinatzen eta ekoizten ditugu halako jardunaldiak. Beraz, gaur eta bihar egun betea dago, pentsatzeko, ezagutza partekatzeko, elkarrekin egoteko, eta mila esker eta ongi etorri ueura eta usurbilera. Eskerrik asko. Egunon guztioi ongi etorri eta mila esker Ane eta agurtzane hitz hauengatik, baina ez hori bakarri, baizik eta 8. urtez lankidetzan ari garelako, eta nik azpimarratu nahiko nituzke errepikatzearen zearekin, baina alde batetik lankidetza hori ez dela lankidetza hitzarmenean jartzen duen hitz bat, baizik eta benetako lankidetza dela, oso erreza, oso naturala, eta gainaz horrelako jardunaldi bat antolatzeko kontutan hartu behar dien eremu guztietan praktikatzen dela. Hasi gaitegia erabakitzetik, gaitegi hori aberastetik, azpiegitura, baliabideak, edabideen kudeaketa, imaginatu dezakezuen guztia, bazkariak, bestea, edo zer behar dela, modu errezean egiten dugu, eta, hori zorte handi bada, eta gainera, bestela, seguraski ez ginak hemen egongo, eta horrelako baldintzetan egongo. 8. jakin jardunaldia, usurbilen egiten dugula, berez 10. aurreko biak egin genituelako lehena Iruñan eta bigarrena Baionan, baina gero hemen hartu genuen leku ostatuta etxea, eta hemen segitzen dugu, eta hemen segitzeko asmoz. Lankidetza hitzarmena orain 8 urte sinatua, orduko hartan Juan Mari Torrealdai ere lehen bilera haietan parte hartu zuen, eta Juan Mari Torrealdai jakineko aurreko zuzendaria, eta Usurbilko biztanlea urte askoan, horrek lotzen du nolabait edo ekartzen du jakin jardunaldiak antolatzeko ideia eta aukera. Ez horrek bakarrik. Nik beti esaten dut, Euskal Herria da eta herri asko ditu eta gauza asko gertatzen dira gure herrian, beste herrialdetan bezala pentsatzen dut. Baina Usurbil bada herri bat, baduena tradizio bat, baduena historia bat, euskal kulturaren historian kokatzen dana, eta baita ere esango nuke borroka eta eraldaketa politiko-sozialetan ere, ekimen gertaera eta gauza asko gertatu die Usurbilen, ez? Orduan, horrek ere ematen digu babes bat, edozein dela lantzera ekartzen dugun gai hori herrian errotu alizateko, eta ez modu bilatu artifizial edo ez beti badago zerbait, ezta? Eta hori da herriaren ezaugarri bat, eta
eta bueno, azken hamarkadetako historiak uste dut hori ere demostratzen duela, ezta? Eta nolabait jakin jardunaldia bat tradizio horri lotzen zaio, eta bueno, beste formato batean, da beste modu batez, baina hemen gaude pentsatzen, ikasten, eztabaidatzen, eta nolabait geure buruei zer garen, zer izan garen, eta zer izan nahi dugun, pentsatzeko eta eztabaidatzeko espazio seguru eta goxo bat eskaintzeko helburuz.